Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur azenario eta kalabaza krema prestatu behar dugu, intxaur muskatua eta zafraiarekin. Sasoiko produktua eta gozoa, merkea eta emaitza onak pesatzen dut atrako dela. Ikusko dugu ber. Osasuna iraunkorra, konfiantza, gardentasun, ekitatea tokikoa. Konpromiso gizarte solidario lana, kalitatea kritikoa jakin eraldatzailea. Gaur prestatu behar dugu azenario eta kalabaza krema intxaur muskatuarekin eta azafranekin. Hortarako, osagaiak ikusiko duzue, errezetan, baina hasiko gara xuritzen eta garbitzen gure kalabaza. Ja garbi dugunean, moztuko dugu. Gure zanahoriak ere gehituko dugu. Patata bat eta tipula osoa.
Bale, dugu gure barazki guztiak xiatuta, orden orain olio pixka batekin, zuen jarriko dugu pixka bat rehogatzen, bai? Gatza pixka bat emango diogu. Piper beltza pixka bat ere, bai. Intxaur moskatua raiatuko diogu. Bai, eta azafran pixka bat ere botako dugu. Eta orain ja, ura edo salda gehituko dugu eta utziko dugu egosten. Hezkuntza kontsumo ohiturak aldatzea ekarri behar du, benetako beharretara egokituz eta merkatuan ingurumena kontserbatzea eta gizarte berdintasuna bultzatzea dituzten aukerak hautatuz. Ari gara raiatzen behi gazna, gure azenario eta kalabaza pureari gehitu behar digulakoz, behi gazna raiatu pixka bat, eta esne pixka bat, utziko dugu 5 minutu egosten, eta gero ja, dena pasatuko dugu batidoratik pureatuz. Azterrakola, eta hoia gehituko dugu gure pureari. Hemen gaude, botako dugu esnea, eta gazna raiatu ere bat. Bost minutu, eta ja pasatuko dugu. Hemen dugu gure barazkiak, hau da azenario, kalabaza, krema eta intxaur muskatua eta azafran ebra egindakoa. Orain pasatu behar dugu. Dugu platera. Jogur pixka bat jarriko digu gainetik, horrela. Iepa. Intxaur moskatua raiatuko dugu. Piperra pixka bat. Eta olio xursta bat.
dugu azenario, kalabaza, krema eta intxaur moskatu eta azafraiarekin egindako krema. Plater elegantia, dotoria, suabia, goxoa eta, erreza prestatzeko. Azenario eta kalabaza krema intxaur muskatu eta azafraiarekin osagaiak. 4 azenario, 500 gramo kalabaza garbi xuritu, tipula xuri bat, patata bat, olioa, gatza, piper beltza, azafrai izpiak, kollara txokada erdi bat intxaur muskatu, 600 mililitro salda, 100 mililitro esne, 50 gramo beigazna birrindu, jogurra.